Andra Mariaren katedralaren albo-alboan kasko historikoan dago Gasteizko aterpetxe berria. 17 gela ditu eta 80 lagunentzako lekua. Lau pertsonarentzako apartamentu honek 75 euro balio du gau bakoitzeko eta 6 gelan 17 euroren truke hartu daiteke ostatu. Está muy bien de precio porque todos los gazteen aterpetxeak eta Donejakue bidekoek izan ohi dituzten prezioak jarri ditugu eta deskontuak ere egingo ditugu. Aiztogile kalean dauden 19. Mendeko hiru eraikin hauek osatzen dute aterpetxea. Kontu handiz berriztatu dute, eta katedrala eraberritzeko erabili den irizpide bera erabilita. Berriztea, bota eta berria egitea baino merkeagoa izan daitekeela erakutsi dugu. Milioi bat eta 100.000 euro kosta den proiektua, hainbat erakunderen diru laguntzarekin eginda. Este albergue fomenta turismoa erakartzen du, publiko guztientzako turismoa, eta gainera udalak dinamizatu nahi duen gune batean. Ezin besterik esan, Gasteizentzat oso ona da. Esto es bueno para Vitoria. Gaur eta bihar bisitatu ahal izango da aterpetxea, eta asteburuan dagoeneko hartuko ditu lehen bezeroak.